eman diegu eta eskola politagoa aurkitu dugu buelta. Horregatik zuzendariari elkarrizketa bat egingo diogu, eskolak udan egindako lanei buruz. Egunon, Carmelo, zurekin hitz egiteko etorri gara udan egindako obrei buruz. Ja. Zeintzuk dira udan egindako lanak? Egunon izado, udan egindako lanak batetik izan dira eskolako leiho guztiak eta kristal guztiak berritzea, eta bestetik irrati eta edabidetako gela berria. Guzti horren kostatua asko izan da. Nondik ateratzen du eskolako guztiak? Egia da koste oso handia da. Eskola publikoaren ez, halako obrak ordaintzen ditu batetik hezkuntza saila eta herriko udaletxea. Beraien artean, herri bana ordaintzen dute. Ulertzen dutelako, eskolak urtero zerbait berritu behar da. Ze hobekuntzak gareko ditu guzti horrek? Hobekuntzak nabarmenena izango da energiaren kontsumoan. Orain berogailua pizten dugunean, bero horren mantenduko da, ez da aturako, lehen bezala, kristalak oso zindiak zirelako. Eta irratiko gela berri honetan, askoz ezarrezago jarri dugu manekoa, eta berritu inbaztzenean zenbait gauza, baina grabazioak eta hartzen ditugulako, goebera jotzeko, eta baita ere, edaberetako gela, dana batera egotean, asko erraztuko dizuek, zuek egin bat dara. Espero zer bezala gelditu da? Espero genuna, baina hobeto agian. Lehioak aurrena pentsatu zuten, lehioak eta kristalak aldatuko zituztela, eta mantendu imaztiren pertsiana zarretako kaja handiaiek. Eta gupenaz gaude, baina azkenen beraiek ere konturatu ziren galtzela gara merezi, eta arban kendu dituzte kaja guztia. Orduan gelak handigo gelditu dira eta asko zizpolikiago. Esaldia urtez boste dira abuztu bukaera bukatzeko. Egia da? Bai, egia da. Zan dezakegu zui astetan egin dutela dana, eta hemen egon direla, egun bakoitzen 8 ordu baino askoz gehiago, langile ezberdinak zirelako, eta lanen ere egon dira, larun batetan eta igandetan. Eragozpen bakarra izan dugu, bitartean retinto itxita egon dela, badakigu auzoko eta herriko askorentzat kaltea izan dela, baina beharrezkoa zen. Eskerrik asko Carmelo zuregatik. Eta zuei eskerrik asko eta zorionak zuen lanagatik. Orain eskolako berrikuntzak ikusteko aukera izango duzue. Kaixo, grabatzea etorri gara, irrati berria, zintzu zeate? Oia eta Marizela. Teknikariak jendea tortzen danen mititzea guk teknikarien lana egiten dugu.
musika jartzen dut, bera, mikroa beraiek hitz egiteko, ja. Jario departamentotik nator. Izan ditxokoan egin dudan lana aurkeztu nahi duzue. Aukeratu dudan gaia hartza da. Ideia nagusiak dira. Niri asko gustatzen zaizkie pelutxezko animaliak, eta seguraski hartza. Baina kontuz hartzekin arriskotsuak dira. Hartzak gauza asko jaten dute, fruituak, barazkiak eta... Hartzak sugur luze eta belarri txikiak dituzte. Hartzak karagi jaulen artean gehien pixatzen duena da. Hartz mota asko daude, txuri beltza. Hau da irratiaren beste aldea, honea ikasleak etortzen dira gauzak emititzea. Kaixo, ni Jone naiz eta nire ondo Magi dauka. Kaixo, guk hitzaldiak egingo ditugu. Irakurriko dizuet, Sumendia. Sumendi balurraren gainazalean dagoen irekiruda bat da. Sumendiaren hitzak esanahi berdina dauka, hizkuntza gehienetan, baina euskaran su ateratzen den mendia da. Hauen munduan zehar nola jarrita dauden ikusita lehen ondorio bat ateratzen da. Dauden tokian ez daudela kasualitatez. Izan ere plaka teknikoen artean dauden mugimenduen eraginez sortzen dira sumendi gehien. Hemen kanpoan argi berde bat dago, piztuta dagoenean barru ezin sartu edo zerbait emititzen ari garelako. Hemen liburutegiko txoko berri bat dugu. Hemen mira egoten da, gozak ezutatzen.